momentu hau eta gustora eta kontentu eta ilusio dut. Beraz, hemendik aterako gera, eta jongo bera oinez, gizakatea eginez, badak esku hartu eta hola paseatzea, batez ere pareja ez dagoen onduan, baina idea hori da luzatzea, aldegen luzeena egitea, plastikoakin kartikatzea, personak, karraian plastikoa jarri behar. Balo de batik mituta, eta biko du bintzak.
Galdeketak egingo ditugu, parte hartzea bultzatuko ditugu, baina lasai, garaiak gaude. Baina hobe